Urrunetik, estralurtarra zitekeenari jende forma antzeman nion, eta larru samurra merke saltzen zukeen Roxan ospetsua zela pentsatu nuen. You don't have to put on the red light, abestuz, eta beldurra gordetzen saiatu hurbildu nintzaion. Negarrez ipaka igatzen zen emazte bat zela konturatu nintzen. Herriko plazak arroinez zuri eta ikaragarriko hotza nabaritzen nuen ezurretan etxeratzen nintzen tenore horretan. Emazteak satur zanpatu soaz begiratu ninduen. Zetazko ohe jantzi harinekin bestitua zen, eta orduan simiko latzak bihotza irauldi zidan. Izotza izeak errastatu plazan hitz egiteko premia ankerra piztu zitzaidan. Ez dira gau guztiak berdinak. Bakia eman otoi eta abiloa antzara ferratzera, iardetsi zidan gaiztoki emazteak. Begiak, klinez purtzilikatuaz torratuz besoak papuan juntatu zituen. Erdi biluzia zebilen anderearen sokorritzeko eta girizatzeko gutizia nigan bermatzen sentitu eta bat-batean behialako beldurra inarroziz, herriko plazan kateme guztiak gozeti bilatzen zituen serial killer baten balizko presentzia imaginatu nuen. Bazterretara bea, segidan, James Ellroyren novela sobera irakurtzen nuela ondorioztatu nuen. Alabaina, zahar kankail konkortu libidintxu eta gerlari hoiez aparte, garapenak abandonatu herrialde hau El Monte Langerosa ez zela onartzekoa nuen. Emazte altxatu zen eta oihu batez mintzatu zitzaidan.